entrenamiento modukoak, nun etorrean edozein pertsona, dekogu aukerie zuk zure ordenagailuetxetik ekartzeko eta bertan jolasteko zure ordenagailuaz, edo bertaneko usan ordenagailu batzugaz eta kompetitzinuen finala jolasteko hori ibiltzeko. Aurten sartu guzti bai arkadiek eta hola, dana esakoa guztien ordenagailen ibiltzia. Eta horretaz aparte ere, dekoguz hitzaldi ezberdinek, informatika munduen gehiago zentratuta duzena, antolatzen egun gara gehien bat informatika guztituko. Eta, azken urtetan bai dekogu Eleskin kontzertuet pianoa ere jotzen. Eta batzuk etxetik direktu ikusten, ustot hitzaldi batzuk eta kontzertu bai Twitchetik emititzen guzela. Eta bestela be ona zuzenera dator jentia gai eitena bastante. Da desberdin, azken ez da gerranuen ikastu zeo zerren igual, bai egitegu gauza batzuk, sari emonte o pagina web ala gauzak bai joguz, baina erutie hori eskolaz kanpoko eremu batera izango zen ere, deko bere grazia deko guen batera. Azkenen ez da azuk esatuzun ere, ikasiko eta bukatuko enpresa batera nire esan dut aukera, beste eremu batzutan bi ikusteko zaren jaruzun lan horretaz. Ikasun eta pertsona modu. Dekogu polideportibue, izango zala lan parteak eta hartzen dagoen eremu nauzixe. Gero aretuen lehenengo egunien egiten die hitzaldia, sarrera emon eventu eta Leskin kontzertue. Eta aurten usteot barikuko hitzaldi aretu izango diela, ena oso seguru. Zapatuko hitzaldia ja baitie gera txikiagoetan, izateko gehiago betu batu moduen esateko. Eta hitzaldi zen bitartien, polideportibon jarraitzen dago kompetizioen semifinalak gai gau arte, edo finalak, edo... Hemen bai, Euskal Nota ez ikusten da Euskal Enkonterrian, zean bertan be egiten lo eta holan, eta guk hemen be dekogo aukera, habilitan dugu gela txikitxo bat esteriatzu gazta hor lo ingurenan entzat, baina edo jentik gatzen dara zila gainen lotan. Daudatetik. Azken nien izatakuen, bariku arratzaldetik, zapatu arratzalde gaberako zeo zer, baina jentik gatzen da egun guztixe. Dezuke indalakazu gorako gau pasa... Ni bukatu nahi bat gainen lotan, pasan urtean.